467 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan eta positibo tasa 0,7%koa da. Iruñeko udalak deskontaminazio biologikoa areagotu du besteak beste aste honetan COVID-aren kutsatze arriskua txikiagotzeko beste zenbait neurri ere hartu dira, hala nola kalea garbitzeko eta oinezkoen guneak desinfektatzeko. Txibiten lehendakariak koronavirusaren aurrean Nafarroko industriaren lana eskertu du musukoak ekoizten dituen mekakontrol enpresara eginiko bizitan. Osasun bidean, Nafarroko osasun zerbitzuko osasun mentala birgaitzeko unitatearen erabiltzaileek egindako obrak bildu ditu erakusketa batek. Kuidarte erakusketa urriaren 30 arte izango da ikusgai Zibibos Jus Larrotxan. Iruña zehaztasun handiko orto argazkiak lortzeko perspektiba ugari lortu dituen Europako lehen hegaldiaren eszenatokia. 400 pertsonatik gora izan dira erdialdeko 20 herri igaro dituen landa ingurunean LGTBI ikusgai egiteko lehen programan. Leitzan zahar berritu duten Erdi Aroko dorre industriala nazioarteko saria jaso du. 2021ko udaberrian egitekoa zen euskeraren aldeko 22. korrika 2022an izanen da, hala iragarri du AEKak. Nafarroko gobernuak koronavirusaren behin-behineko datuak eman ditu ezagutzera goizean, oso positibo kopuru altua erregistratu da berriro ere azken orduetan. 467 kasu berri PCR eta antigenoen 2719 froga egin ondoren. Positibo tasa beraz 0,17%bian dago. Azken ordutan, Nafarroko 4 ikastetxetako 87 ikasle konfinamenduan sartu dira, hoiekin 2059 haur dira beraien etxetan isolamenduan daudenak. Foru komunitateko sare publikoko zein itunpeko ikastetxetako haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztien artean 3,32%. Taldeka 53 ikastetxetako 86 talde daude isolamenduan guztien artean 2,68%. Konfinamenduan sartutakoak honakoak dira Iruñeko Doña Maior ikastetxeko lehen hezkuntzako 4. mailako 23 ikasle, Lizarrako Remontibal ikastetxeko lehen hezkuntzako 4. mailako 18 haur, Zizurko San Fermin ikastolako lehen hezkuntzako 4. mailako 25 ikasle eta Pedro de Atarrabia 2. hezkuntza ikastetxeko DBH-ko lehenbiziko mailako 21 ikasle. Azkenik aipatu ere Nafarroko adinekoen egoitzetan koronavirusaren 169 kasu positibo daudela, ostiralean erregistratutakoak. Eskubide sozialetako departamentoak emandako datuen arabera. Bestalde desgaitasuna edo buruko gaixotasunen baduten pertsonen zentroetan 10 kasu zenbatu dira. Guztira 114 alta epidemiologiko eman dira zentroetan hoietako 80 adinekoen artean, eta 30 desgaitasuna dutenen artean. Iruñeko udalak aste honetan koronavirusaren kutsatze arriskua txikiagotzeko jarduketak areagotu ditu. Esaterako berriz ere martxan jarri du deskontaminazio biologikorako zerbitzua koronavirusaren kutsatze arriskua txikiagotzeko. Halaber beste zenbait neurri ere hartu dira, hala nola kalea garbitzeko eta oro har oinezkoen guneak desinfektatzeko lanak indartzea eta espaloiak urez garbitzekoak areagotzea. Horretarako, urez zeharka garbitzeko 2 makinak gehitu dira eta berriz ere produktu desinfektatzaile erabiliko da espaloiak eta oinezkoen guneak urez garbitzen dituzten guztietan. Jarduketa horiek pasaden igandean koordinazio gabineteak izandako premiazko bileran hartutako erabakien ondoren hartu dira. Nafarroko gobernuak ordu batzuk lehenako aurkeztutako neurriak jakin eta gero. Gabinete honek, Iruñeko udalak martxoan osasun krisia kudeatzeko sortuak erabaki zuen besteak beste garbiketa zerbitzuak berriz ere areagotzea hiri osoan produktu desinfektatzailea erabiliz garbiketa sakona egiteko helburuz. Deskontaminazio biologikoan lanean ari diren taldek binomioetan banatuta egiten dute lan, batez ere une honetan pandemiak gehien kaltetu dituen auzoak dituzte ardatz. Milagrosa, Sanduzelai eta Donibane, hiriko beste eremuak bazterrean utzi gabe.
Deskontaminazio bide publikoak eta osasun zentroen, ikastetxeen, zaharren egoitzen, supermerkatuen eta beste saltokien sarbideak ditu jomuga, eta oro har, jende asko bertaratzen den jardueren eremuak. Batez ere barandak, eskutokiak, zoladurak eta gaixotasuna ukipenaren bidez kutsatu dezaketen beste elementuak dira desinfektatzen diren espazioak eta elementuak. Desinfektazioa egiten duten langilek tibek lan jantziez goiti bera babesten dute, begi babeserako sistemaz eskularruz eta maskaraz babestuta daude. Desinfektatzeko produktu hipoklorito sodikoko disoluzioan datza eta lainoztagailu personalaren bidez aplikatzen da. Iruñeko udala koronabirusa eragindako osasun krisia hasi zenean, bide publikoaren eguneroko garbiketa modu desberdinan egiten hasi zen. Zuzenean 90 pertsonek parte hartzen dute egunero goiz eta arratsaldeko txandetan. Une hauetan urez garbitzea bi modutan egiten da, edo urez garbitzeko ibilgailuaz edo sistema mistoaz, non esku hartzen baitute zisternak eta ibilgailutik kanpoko mauka darabilen laguntzako langile batek. Maria Txibitek Nafarroko lehendakariak plastikaz mekakontrol injekzioak enpresaren ekoizpen lerro berria inauguratu du Kaskanten, non FFP2 eta FFP3 musukoak ekoizteari ekin zaion. Nafarroko ekoizpenak foru komunitateak norbera babesteko ekipoak edozein unetan izatea ahalbidetuko du, inoren beharren edo kanpoko merkatoren ezaugarrien menpeko izan gabe. Ekipoak bertan ekoiztea Nafarroarentzako behar estrategikoa da, nabarmendu du lehendakariak. Mekakontrol taldeak 800.000 euroko inbertsio egin du proiekzio lerro hori abian jartzeko eta egunean 70.000 maskara fabrikatzea aurreikusten da. Materialak homologatuak eta akreditazioko erakunde nazionalak enakek egiaztatuak lehendakariak ezagutu ahal izan duen moduan taldearen zuzendaria den Ignacio Alvarezek azaldu duenaren arabera. Helburua da FFP2 eta FFP3 maskarak eta ehunak behar dituzten enpresa eta erakunde guztiei ematea. Eta hori guztia gainera ingurumen arloko osagai garrantzitsuarekin, enpresak ekonomia zirkularreko prozesua abian jarri baitu. Ekonomia zirkularrean oinarritutako ekoizpen integratuaren aldeko apustua eskertu besterik ez dugu, izan ere sobratzen den ehunaren zati handi bat aprobetxatzen du eta horrela hondakin tasa ia nulua da. Gainera, erabilitako maskarak birziklatzeko sistema asmatu du, nabarmendu du Txibite lehendakariak. Bizitan zehar lehendakariarekin batera izan da garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria den Manu Ayerdi eta lehendakariak maskarak testatu eta zein materialekin eginda dauden ikusi ahal izan du. Ildo horretan, Alvarezek azaldu du maskarek 5 geruza dituztela, neurri batean mikrozuntz plastikoekin osatuak eta ia erabateko babesa ematen diela. Epe ertainera plastikoarekin dugun esperientzia dela eta gure material propioa fabrikatu ahal izatea gustatuko litzaiguke eta modu horretan geure burua hornitu, adierazi du Mekakontrol taldeko zuzendariak. Lehendakariak taldearen apustua ezagutu ondoren, Nafarroko industriak berrasmatzeko duen gaitasuna nabarmendu du. Koronabirusak eragindako egoeraren aurrean zerbitzu eta produktu berriak hornitzera behartu gaitu, eskaria birbideratzearekin batera. Txibitek berrikuntzak duen garrantzia azpimarratu du, aldaketa industrial honen oinarri gisa eta Nafarroko industria enpresek garai berrietara egokitzeko duten indarra nabarmendu du. Produkzio lerro berria martxoan materiala fabrikatzen lehen aldiz hasi eta gero jarri da abian. Pandemia bete-betean plastiko eta aluminio injektatzen eta plastikozko moldeak egiten ari zen enpresa aurpegiko pantalla fabrikatzen hasi zen eta gero osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuari zaharren egoitzei eta babes sistema horiek behar zituzten beste erakunde batzuei eman zizkien. Lehen sarraldi horren aurrean foru gobernuak hala eskatuta osasun arloko materiala fabrikatzeko aukera planteatu zen. Helburu hori aintzat hartuta ekoizpenerako 2 lerro berri sortu ditu, bata Kaskanteko lantegian eta bestea Burgosen. Bietan produktu bera fabrikatuko da, FFP2 eta FFP3 maskarak, nahiz eta epe ertainera produktuak diversifikatzeko aukera ikusi.
aire iragaziko maskarak eta norbera babesteko bestelako ekipamentuak gehituta. Meka kontrol taldeak 6 lantegi ditu horietako 3 Nafarroan, 2 Kaskanten eta Batuteran, eta beste 3 Burgosen, Jaenen eta Polonian. Gaur egun 300 langile ditu eta horien herena foru komunitatean aurkezten da. Urriaren 30 arte bizita daiteke Kuidarte erakusketa, osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuaren osasun mentala birgaitzeko unitateko 20 erabiltzailek egindako lanak biltzen dituena. Erakusketa hilaren 10ean ospatu zen osasun mentalaren mundu egunaren harira antolatu da. Une honetan, erakusketa ikusgai dago Zibibos Jus Larrotxan. Iruña eta Iruñerria Europan City Marvel teknologiarekin egindako lehen hegaldi kartografikoaren eszenatokia izan da. Teknika honek 5 kamera fotogrametrikoz eta lidar kamera batez osatutako sensore aintzindari bat erabili du. Zehaztasun handiko irudiak eta 3 dimentsioko puntu densitate handia aldi berean lortzea ahalbidetzen duena. Nafarroko gobernuak Trakasa Instrumental Sozietate Publikoaren bidez City Marvel teknologia probatu du Iruñerriko zehaztasun kartografia berritzeko. LGTBI pertsonak eta kolektiboak landa ingurunean ikusgai egiteko eta horren gaineko sensibilizazioa sustatzeko lehen programak Nafarroko erdialdeko 20 herri igaro ditu irailan. Bertan 429 pertsonek hartu dute parte. Programa aitzindaria da Nafarroan eta Espainiako gainontzeko herrialdetan. Egitasmoaren helburua da herriak eta hiri txikiak aniztasun modu positiboan eta normalizatuan bizitzeko eremuak izan daitezen, laguntzea zailagoa izaten baita ingurune handiagoetan baino. Era berean hori zailtzen duten jokabideak ikusarazi nahi ditu, aniztasuna aberastasun gisa eta errespetuz hartzea sustatzeko. Programa hau garatzeko Laiak erdialdeko LGTBI kolektiboaren eta udalen laguntza izan dute. Gida bat ere argitaratu dute hainbat gai jorratzeko besteak beste aniztasunaren garrantzia, zer den sexu orientazioa, zer den LGTBI fobia edo ze zerbitzu baliabide eta kolektibo dauden Nafarroan. Leitzan Erdi Aroko industria erabilerako dorre bat zaharberritzeak Egurtek 2020 sarien nazioarteko saria lortu du. Golardo hoiek aste honetan banatu dira Bilbao Exhibition Center zurgintzako arkitektura eta eraikuntzaren nazioarteko foroaren esparruan. Tokiko Zura Basque Quality sari berezia Leitzako Iberoko burdinola hidraulikoaren Erdi Aroko dorrea zaharberritzeko lanak jaso du. Epaimahaiak bere epaian nabarmendu du ondare arkitektonikoan egindako esku hartzea bikaina dela eta Erdi Aroko dorrearen dizdira eta dotoretasun originala berreskuratzen dituela. Jose Luis Frantxez Apezetxean Nafarroko Gobernuko Kulturako zuzendaritza nagusia, Bianako Printzia erakundeko arkitektoa da. Etaren obra kategori honetan aurkeztutako 17 proiekturen artean irabazle suertatu da. Erdi Aroko dorrea Leitzako Iberoko burdinola hidraulikoaren industria multzokoa zen eta ondasun inventariatu aitortu zuten 2014 urtean. Nafarroan Erdi Aroko industria konplexuko adibide bakanetakoa da, eta ziurrenik gure komunitatean konserbatorikoen artean industria egiturarik zaharrena 14. mendekoa izan baiteke. Erdi Aroko elementuetatik gezi-leihoak eta erdi-puntuko arkuko sarrerako atea konserbatzen ziren. Zaharberritze lanak 2019an amaitu zituzten eta dorrearen jatorrizko ezaugarriak kontuan hartuta egin ziren. Egurteken sariak zaharberritzean egindako zurezko lanak nabarmentzen ditu. 2019an Garesetik Gasteizera eginikoaren ondoren, Korrikaren 22. edizioa 2021an zen egiteko udaberrian. 2 urtetik behin antolatu ohi baitu AEKak euskeraren aldeko lasterketa. Koronavirusak eragindako pandemiaren ondorioz baina urtebete atzeratu eta 2022an egitea adostu dute antolatzailek. Egungo egoera sanitario ikusita AEKak birusaren hedapena ahalik eta gehien murrizteko hartu du erabakia, korrika behar bezala egiteko beharrezkoa baitira kalea, bizia eta mugimendua.